Zera, nik ezutu duten, hemen, einabien bezkei bat, batez, pilo bat, eurtero egiten da bien, da, lehenengotan, iguele perro eta magost, o 60 persona egozien, Da, gero, juzan, mermatzen pilo bat, baina joiz izan gauza bat oso polite, porque gerratik iguelo zere batalloietik ikusi barik, da, zuzein zala bat abesti begire da fulanito da, negar zaurekean holan mozuke da, izan gauza bat lehenengotan impresionantea, haiz izan grabetako gauzien. Hareke geratze zien iguele ordu bat erdeik ordu bizetan, da, lehenengo meza bat entzuten da bien danak, mesie. Gero, danak ona, danak, egotezien orduete o gehiago horre bat abestia zera berbaiten da gero jarri, jan, da venga, hortze egotezien aspertu arte. Da gero hilzan zera, urtu bai, sekretari zue berak eruten da bene zera, ja, se acabó. Baina... Noz, hasi zuazen gutxi gara bera ospakizun horretik? Hori egiten. Franko ilaurretik edo ostien? Ez, Franko hile. Ostien, bai. Da, haite horregunetan zelan ikusten zen du? Pozik. Oso, baina pozik, horren postazune. Izetezan gauza bat dela letxe. Hori izan gauzi ikustekue, baina negar da zera, ezke zan horre gauzok arek zien grabetako gauzak, arek bai jakinezke da,